Egunon Joseba, ni Mikel Lasa naiz, Erranikoa, eta hemen gaude Orriziko azokan, eta orain hitz egingo dugu xixaz eta ontoaz. Bueno, nik estudiatzeko gogorik ez nakan, aita ikusi eta ama ikusi eta azokan eta ezagututa txikitatik azokan mundua gustoko nun. 16 urtekin hasi nintzen aita eta amakin. Hemen gaude gaur Ordizin, gara astezkena da, eta gara astezkena danez Ordizin gaude. Bihar tokatzen zait Hernani. Eta postelalean juten geha Arrasatera. 100 euro dakagu herri bat desberrina, baina bueno, ni gustu abitzen naiz. Holaxe beti jende berria da. Aita eta amak saltzen zuten gaztaia eta arroltzak, bagarrunak eta intxaurrak. Eta Perretxiko asuntoa hasi ginen behandoago. Saltzen zen igual temporada motz batean, maiatzan pixketa bat, eta gero zan udazkenean. Gaur egun, kendu ezkeo urtean hasierako 3 hilabeteak urte guztian dakagu. Etortzen dalako leku askotatik, ez? Beti saiatzen geha, orduan da gertukotik ekarri, eta orduan eta azkarrago ekarri merkatura, orduan da freskoago izaten da, eta horrek balio du gehiago, balen badago Naparroan, Naparrotik ekarri, balen badago Sorian, Soriatik, Ozamoratik, aldan gertuna, saiatu ekartzea jendeari, ez? Oso importantea da, Perretxikoak adibidez, neberan edo freskuran eukitzea, edo jatea. Euskaldunak sota kabailo horrei, urten hasieran xixak saltzen dira, martzolos batzuk gutxi, eta oain hasi dira mortxela batzuk ere jendea ezagutzen pixka bat. Nik uste hemen gehiena saltzen duguna Euskal Herri mailan dira udaberreko xixak, ontxoak, gibel urdinak eta xixa horiak. Gune honetan ditugu udaberrian hasten diren Perretxikoak, mortxela, kolmenilla, oso Perretxiko goxua da, baina hemen ez dugu beste ezautzen. Badu erlearen, kolmenaren antza, eta horretik handitzen zaio kolmenilla ere. Hauek berez jateko horrela, freskoan, toksikoa dira. Eta orduan, egin behar dana pixkat uretan eskaldatu, eta gero kozinatu. Humedadeko lekutan atatzen dira, eta bati bat erreka ondoetan bai. Nik topatu izan ditut, Zugarramurdiko kobazuloan, hango errekatxoaren ondoan pila bildu izan ditut nik. Eta, bueno, hau jaten dute bati bat frontesak. Huekoak esaten dira, eta egiten dira, relleno bat mexamela, edo patea fuakin, eta gero labean. Eta oso fina dira, Eta bain, puri-purian dagona, eta Ordiziko izarra izango litzateke xixa. Ikusten zuen bezala bastante dago. Goierrian oso estimatua da xixa. Adibidez, Donostialdean eta gutxigo. Eta Gasteiz da gehiena saltzen da lekua. Hane manejoa oso horreza da, eta netzako gauza importantea da oso gutxi egitea. 2 minutu, 3 minutuan eginda da. Ikusten zuen, ze ziza aleak, ze tamaina. Horrek esan nahi du, jende gehiegi ez dala belnian ibili, eta orduan hasi indira lasai. Eta guk normalen arroltzakin jaten dugu, oso goxoa. Mortxelak, xixak eta nola ez, ontoak ere. Ontoak bikainak, katxarro Zamoratik helduak dira, ze aldea ere txikiak eta hundiak, hauek bezbeltzak edo morenoak, edo ikustu duzue adibidez beste hau, hani eman dio eguzkiak eta zartatu egiten du, horretik handia hemengo kolore falta hori, baina ontoa dira baita ere, berdinak, jateko berdinak. Niretzako, desde luego, jateko goxoenak. Ni ontozalea naiz. Jango nuke, eozin erata. Bai labean, bai revueltoan, bai plantxan, mila erata. En generalki gehiena jaten dana ontoa dela. Eta jaten dute Euskal Herri guztian. Baina, Joseba, presto dago, xixak, ontoak, hemen falta dira, arrautzak, eta bueno, zura aitaren txakolien egarroitako bat, Hemen Orrizitik Mikel Lasa Perretxikoetaz hitz egiteko beti prest, nahi zuen arte, agur eta ondo izan.